Goazen arira. Kokati gaitezen 2025eko irailaren 27 da, eta Benealizi izeneko herri txiki batean gaude. Gaur, liburu baten aurkezpen soilat baino asko zere gehiago den zerbaiti buruz hitz egingo dugu. Kontua da, hau ez dela, ez horrixe, mendi bilbide baten deskriptzio soia, askoz gehiago da. Komunitate batek bultzatutako ekimen bat da, lurralde bat ulertzeko eta batez ere elkartzeko modu berri bat proposatzen duena. Eta horaixe da, hain zuzen ere, proiektuaren leloa. Esaldi indartsu horrek labur biltzen du guztia. Mendiak ez dira esiak, ez, haranak elkarrekin lotzen dituzten zubinaturalak dira. Lehenik eta behin goazen hasierara. Vicent Morerak, Asociació d'Amics de la Vall de Gallinera elkartekoak aurkeztu zuen proiektua, eta hasieratik azpimarratu zuen haranen arteko lotura horren garrantzia. Orduan zer da, zehazki, Tour Vals de la Marina. Beno, pentsa ibilgide bat baino askoz gehiago da, denboran atzera egiteko modu bat da. Garai batean, herriak lotzen zituzten eta komunitatea sortzen zuten bide zahar horiek berreskuratzen ditu. Lurraldea beste modu batera ulertzeko gonbidapena da. Eta nor sortu du hau guztia? Proiektu honen atzean Juan Elies Andres dago. Eta ez da egun batetik bestera sortutako ideia bat, ez? 8 urte, pentsa, 8 urte eman ditu amets hau errealitate birtatzen. Bidaia pertsonal batetik sortutako proiektua da. Eta dena galdera simple batekin hasi zen. Mundu mailan ezaguna den trekin ibilbide bat egin ondoren bere buruari galdetu zion. Guk hemen, Marina Altan, ez aldugu horrelako zerbait egiteko aukerarik? Eta erantzuna txakina baiezkoa izan zen. Baina nola egin? Ez edo nola, printzipio argi batzuekin. Ibilbide hau ez da kirol lehiaketa bat, kontua da lasaitasunez egitea. Bide zarrak errespetatzea, jendea gure ondarearekin konektatzea. Dela putzu bat, dela gaztelu zarra bat. Eta garrantzitsuena, herrientzat onura sozial bat sortzea. Bertakoentzat eta bertakoek diseinatutako proiektua da. Horixe da gakoa. Eta zenbatekoa da erronka? Begira, 238 kilometro. Esaten erraza da, baina imaginatu, haran eta paisaia desberdinek zeharkatzen dituen abentura luze bat. Zifra honek ibilbidearen benetako tamaina ematen digu. Eta adi datuari, 5.600 metro baino gehiagoko desnibel metatua. Horrek esan nahi du izerdia bota beharko bela bai. Baina igoera bakoitzaren sariak, hau da bistek, esfortzu boro justifikatzen dute. Ibilbidea 6 etapatan balatuta dago, bidaia zirkularra bat da, haran batetik bestera eramaten gaituena. Xalonen hasten da, eskualde osoari bira eman eta Xalon bertan amaitzen da. Eta orain, goazen bidaiaren zatirik magikoenera. Izan ere, hemen ez gara ari kilometroez edo desnibelaz bakarrik. Bide hauek historiaz, folklorez eta oroitzapinez josita daude. Adibidez, entzuna alduzue inoiz El Saginer delakoaz, kondairak dionez, mamu moduko bat zen, ilunabarrean bideetan eskutatra zena, aurrak beldurtu eta etxera garaizioan zitezen. Aizu, honek izu pixka bat ematen du, ezta? Bada, egileak horrelako istorioak erabiltzen ditu ibiltariak eskualdeko kulturarekin modu sakonagoan konektatzeko. Paisaiari hautsa ematea bezalakoa da. Baina beste istorio batzuk ere badaude, junkigarriagoak agian. Esaterako Fontilieseko sanatorioarena. Europan oraindik aktibo dagoen azken legenardunentzako ospitalea da, eta bere inguruan beldurraren historia bat dago. Entzun arretaz esaldi hau. Garai hartako jendeak uste zuen, harresi erraldoi hori ez zela eraiki jendeak ihes egin ez esan, baizik eta gaixotasunaren aireak berak ihes egin ez esan. Pentsa zer nolako beldurra zegoen. Kronologia honek modu azkar batean Fontillesen historia ulertzen laguntzen digu, ibilbidean topatuko dugun mugarri garrantzitsuaien dimentsio historikoa sentitzeko. Baina proiektu honek ez ditu bakarrik istorio zaharra kontatzen. Berriak sortzen ditu, edo hobeto esan da, ahaztutakoak berraurkitzen ditu. Egilearen bilaketa ia obsesibo bati esker, Benirrama eta Ebo herriak lotzen zituen harrizko bide zahar bat aurkitu zen. Lurraldearen puzzle zahar bateko pieza galdu bat aurkitzea bezalakoa izan da. Eta horrek guztiak,
azken puntura garamatza, agian garrantzitsuenera. Proiektu hau ez da soilik ibilbide bat edo liburu bat. Egileak dien bezala, aktivismo modu bat da, lurraldea defendatzeko dei ozen bat. Zein da mehatxua? Beno, argi eta garbi esaten du, espekulazioa. Hirigintza proiektu erraldoiak. Adibide zehatz bat ematen du. Liberren eraiki nahi dituzten luxusko bostintuz txaletak, paisaia betiko alda dezaketenak. Eta egiten duen konparaketa izugarria da. Pentsa, sua eta hormigoia. Baso zute batek, naiz eta kalte larria egin, naturari bere bidea egiten usten dio, birsortzen da. Baina hormigoia, hori zuntxipen itzulezina da, betirako. Eta, azken batean, dena puntu honetara dator. Egilearen hitz hauetara. Paisaila babestea ez da kontu estetiko bat bakarrik. Hemen bizigarenon, osasun fisiko eta emozionalerako izenbesteko beharra da. Beraz, amaitzeko galdera hau airean utziko dizuet. Azken finean, horixe da proiektuak planteatzen digun gogoeta. Lurralde bat ezagutzea, maitatzea, bertakik ibiltzea, ez dalda bada ura babesteko lehen pausoa eta eraginkorrena? Agian erantzuna bidean bertan dago.